Hori kolektibo bezala idea batzuk eman diezaizkiokegu udalari, gero udalak nolabait bere baliabideen barrun erabaki dezan, bete ditzakegu herritar hauen beharrak edo kolektibo hori edo kultur talde honi lagun diezaiokegu edo kirol talde horri bai, eta kirol talde honek behar du ezagik zer garatzeko presupuesto bat eta eman diezaiokegu edo ez, baina azkenen udalak ez ditzan egin ideak behi okurritzen zaizkionak, gero herritarrok benetan behar ez ditugunak. Bai, pixkat betikan oinarritik hasita ez, jakitea zer nahi duen herriak eta udalak horren arabera jokatzea. Nei hasiera batetik iruditu zitzaidan bastante aberasgarria izan zitekeela prozesu guzti hau. Batetikan gure beharrak adierazteko udalari eta bestetik baita ere ikusteko ni adibidez kulturako bileretan izan naiz eta baita ere ikusteko beste kultur mugimenduek euren artean nola funtzionatzen duten. Eta gure artean sortu gabe zeuden harreman batzuk agian sortzeko balio du eta beste batzuk sortuta zeudenak indartzeko edo laguntzen jarraitzeko elkarri. Bai, neire ondo iruditu ziten hasieratik, bai nei eta bai nik gure taldeai edo, ze azken finen guk esperientzia daukegu modu asambleario baten edo jardutekoa eta ikusten dugu hori onuragarria dela. Ikusten dalako zeintzuk dian jendeak nahi ditun gauzak ez, eta dauzken beharrak. Bai falta zaigu igual, adibidez, gu folklore mailan edo ibiltzen baldin bagan nolabait, adibidez gazte asamblearekin edo igual tratu gutxi eduki izan dugu, kalen bai, baino talde bezala igual gutxi harreman eskasa xamarra izan dugu, talako gauzak igual mejoratu daitezke. Bai, guk hausnarketa egiteko orduan hori ere ikusi genuen ez, eta bai ikusten genuen gure taldeak edo igual nahiko batuta zerela, baina igual kanpoa behi da ez genunkala hainbesteko erlazioa. Ezagir, gustatuko litzakeke, bat denok gu behintzat funtzionatzen dugun borondatezko lan horri garrantzia handiagoa ematea eta jendeek benetan maite ditun gauzengatikan burrukatzea eta hola egiten dela herrigintza iruditzen zait. Herrigintzan osatutako urretxu bat ez, herriak zen nahi duen jakinda eta horrela jardun da. Oso, bai, Ondo segi. Berdin, agur.